gutxirako, Hori da. osea que... Segituan. Bitartean bilatzen, no? Ados. Zematen dian, honek, barruti. Bai. Zu artifizialak. Bueno, Eta gero bizie izenburu arroxa tono bat hartu dit. Eta euskeraz ere bai? Nik pelikula jarri dut euskeraz eta baita agertzen da, Gero... Euskarazko interfazea badaukatzen, behan? Ez zait jarri, ez zait jarri. Ez, begira. Bai, Barbie pelikula bai, baina Barbie bakarrik ez. Begira. Gero beste pelikula famoso badago, Oppenheimer probatzen, no? Bai, baita. A ber, bomba atomikoa jartze diguten. Bida, ez probatu. Egia da. Hemen ez dago efektu, gauek ez dute pat. Bueno, sartu gaitezen. Bagoaz. Venga, ok. Goizerokoren lehenengo orduan jarraitzen dugu goizeko 10 eta 51 minutu ditugu eta Lucio Fernandez prest, sustatuko lagunak prest, irrati bidez eta Twitch bidez ere. Egunon, Lucio? Egunon. Zer moduz? Bueno, ontxe bilara proba batzuk egiten, Barbie bilaketa Googleen eta gaur Barbie bilatzen duena Googleen pantalla arroxa jarriko bentzaio hori. Bai, eta hori izan diat, seguri erratitik. Hori agertu da gure Googleen. Bai, pista teknologikoa zuek eman diguzue gaur guri. Eta guk trukean, beste 20 minutuan beste batzuk irratiko entzuleentzat eta sustatuko Twitch kanalean ikusten gaituzten entzat ere bai. Hori da. Eta, dreskor nik kaskoak arroxak, Ara, beita, ez dugu adostu dreskor. Ni beltzak, gusto txarrako, nago modan. Bueno, Lucho, zentratuko gara, gurera bueltatuko gara, teknologia, euskara eta albisteak zuenean partekatzen dituzue, eta gurean ere. Aukeraketa bat egiten dugu, eta aipatu egunean behin bukatu egin dela. Bai, bueno, beste denboraldi bat, amabi, hau da, oporraldian arteko denboralditan, bada zerbait, 2019an sortu zen, eta irauten baldin badugu, datorren urteko udaberriraino, 5 urte beteko ditu. Momentuz, azkenengo denboraldi honetan 58.000 erabiltzaile izan direla eta, ja pentsatu dugu, jarraituko dugu. Urtea bukatu arte, behintzat jarraitzen dugu. Eta irailean, itzuliko gara, eta funtzio praktiko berri batzuk ere eukiko ditugu, testeatu ditugunak, Galesen orain martxan dagoen beste denboraldi batean. Eta, bueno, pues... Finala egongo da, pentsatzen dut? Oraingoan ez dugu euki, aurrekoan egon zan bat, presentziala Donostian, orain udarako, eta ez genuen uste data proposak zidanik, baina esperantza daukagu telebista berri interesatuko dara. Bueno, begira. Eta, barriketarari gara, babesletza orokor bat berriro ere denboraldiarena ETB-ek egingote duen, eta, bueno, horri lotuta, baliteke beste final bat telebistakoa edo egitea, Gabona partean, ez dut ziurtatuko, baina, bueno, jokoa itzuliko dala, merezitako opor batzuen ondoren, esango dugu. Primeran, hortxe amaitu dela, denboraldia, baina bueltan izango dela egunean behin. Eta albiste gehiago bai, Lucio? Bai, bueno, pare bat kontu agertu dianak azkenengo egunetan. Bai. Batzutik, liburutegia izeneko liburutegi digitala dago. Bai. Eta Eusko Jaurlaritzak daukan zerbitzu bat, liburutegi digitala esaten dugunean, elementu digitalak kontsumitzeko. Izan beharrean, udal liburutegi irazoa zela eta fisikoki liburu bat hartzen duzula, eta etxea eraman, eta bertan irakurri, hemen formatu digitalako
elementua ekarri daitezke, badira hiruzpalau urte hau martxan dagoela, baina erabiltzaile honek esaten du gero tokerro dabilela. Eta kexu batzuk azaldu ditu, erabiltzen zaila dela, gero eta zailtasun gehiago jartzen dituztela, ze kontua omen da, liburutegi digital honen problema da, kontzeptualki, kopia digitalik ez dutela eman nahi. Nahi dutela zenbatek irakurtzen duen, eta ez dezatela pirateatu. Ez da dila hemen dagoen testu hau agertu gero norberaren irakurgailuan, eta orduan dana zenbatuta, dana kontrolatuta. Kontroli gabe merkeago izango zen antolatzea, baina kontua ez da gauza merke egitea, baizik eta gauzen gatik kobratzea, copyrighten munduan horixe da. Eta, bueno, hala ere erabili daiteke, eta adibidetxo bat, Twitchetik behintzat erakutsiko dugu. Deskribatuko dugu, ere? Bai, eta, bueno, libururen batera joango gara, eta ikusiko dugu nola den kontua. Utsi da zu pantalla partekatzen, eta hemen txene. Hemen daukat, sartu naiz, bueno, honetako kontu auki behar da, Luis erabiltzailea sartu da hor, eta da, udal liburutegi batera bazoaz, bertatik eskatu dezakezu, kredentzial batzuk sortu izkidazu, kontrasina kontu... liburutegirako sartzeko ere, bai, eta, bueno, han tramitatzen da, eta orduan, horrela sartu naiteke. Eta, bueno, hemen badaude liburu batzuk, eta bilaketak, eta ez dira oso zerak ikusi dezagun, bilaketa aurreratua, pantalla komplikatu bat agertzen da, lanean itxaron, mesedez, filtro pila bat agertzen dira. Bai. Ciudadanos agertu zaitor, Es que kampaina, bueno, Ciudadanos asko, baina. Bueno, euskarazko zerbait erakutsi dezagun, euskarazko zerbait, eta fetxa, bueno, izan beharrean urtea beharrean, bueno, fetxa zehatza jarri behar dut, baina, bueno, jarri dezadan, azkenengo duela 2 urtetik, ona, azkenengo 2 urtetan, euskarazko liburuan bilatzera lanean, eta agertu zaizkit, Txehoven ipuinak, Carlos Cid, eta Peru Kalabazaren liburu bat hemen ikustea. Aukeratuko dugu, bai, klikatzen dut, eta, bueno, hemen daukat, geisteko aukera bat, bai, esplikatzen zait liburu hau, Susan argitatu zala, jola 2 urte, Peru Kalabaza, idazlearena, eta zer da, hizkuntza eta literatura, guztu novela bat dela, nago oso seguru, eta orduan hemen, deskargatu ezkero, dago aukera bat, bueno, hau liburu batetik, erabilgarri dagola. Ze, 20 mailegu erabilgarri ari gara irakurtzen, eta da, kopiak ustez, behin deskargatzea, da YouTubeko bideo bat ikuste bezala, hor dago, ez duzu gastatzen. Hori da, bai. Hemen 20 kopia bakarrik daude, hori da pixkat sistemaren erroetako bat, eta gero, jetxiko banu ere, bueno, instrukzioak eta irakurri behar dira, nik adibidez, hemen di jetxitako liburua, EPUB formatua da, bueno, estandar xamarra, liburu elektroniko bat ekartzen duena, baina da EPUB itxi bat. Eta orduan, nik erabiltzen dudan irakurgailuan, eta dela gainera merkatuko erabilena Kindle izenekoan, ezingo nuke, ez dago. Baina beste modu bat dago irakurtzeko eta da pantailan. Eta klikatzen dut. 20 mailegu erabilgarri jartzen duen atal horretan, zer da, 20 aldiz bakarrik deskargatu daitekela? Hori da. Edo behintzat momentu jakin batean, epe bat daukazu ere bai, osea, hau da, Peru Kalabazaren liburu hau eskatuko balute institutuetan jisteko, lehenengo 20 ikasleek harrapatuko lukete, eta besteak fisikoaren bilakuk barko lirateke. Nola bait uste dut hori dela. Ados. Logika handirik ez dauka, baina, bueno, orain nagoena da, beste aukera da, pantailan irakurtzea. Bale, ez dugu ikusten, Luistxo, Ez, beste webgune baten, oso beste pantalla baten irikiko zitzaizun edo? A ber, igual.
igual, beste saiakeratxo bat. Bai, hori da. Eta orain ikusten da? Hortxe, bai. Bai, Link batzuk ikusten dira, eta... letra txikiarekin, sarritzera sartu gara, bai. eta gero poemak dira. A ber. Edo, ematen du poemak, bueno, kontakizun batzuk dira, eta, bueno, hola irakurtzea ere badago, baina honek ere ezin da kopiatu. Selekzionatzen baldin badu testu hau, eta kopiatu, eta, gero, pegatuko banu, ez, debekatuta. Hori da, ebitatu nahi dutena, hori da, eta, bueno, dena dela, irakurri daiteke, online, doainik da, hori hala da, liburutegietan, bueno, liburu bat hartzen duzun bezala, bezalaxe, eta berez... eran digital batean. Bai, hori da. Eta DRM eta jaitsi eta EPUB bat modu komplikatu horren kontrako alternatiba hau behintzat pantailan irakurtzea, ez dakit hau oso praktikoa da, baina igual tablet bat baldin badukazu, akaso bada formatu horretan irakurtzeko modu bat. Eta, bueno, pues hortxe utziko dugu. Primeran. Ejemplua, eta kexuak kexu, hobeto eta igual antolatu ziteken, baina, bueno, da honakin ere, aukeratxo bat, esplikatu. Online irakurtzeko errezagoa da. Behintzat horrela egin daiteke. Gero, traba horiek, eta, bueno, da, copyrightarekin, eta euskarazko liburua kopiatuko dituzte, eta salmenta jitsiko dira horregatik. Bueno, uste dute, beldur paranoikoak dirala, kulturaren babesarekin zerikusi gutxiago daukatela, nahiz eta teorikoki horregatik den. Bueno, nire iritzia da, pixka pirata naizelako. Bueno, baina hortxe, badagoela, zailtasunak dagoela, formatu digital hori deskargatzeko, zailtasuna gehiago dauzkela, baina, bueno, online irakurtzeko aukera bai, bintzat. Bai, bueno, baditu ere problemak ezin duzu kopiatu, eta gainera irakurle honek esaten duena gainera gu ale on batean sartu gara, baina ale askotan atzala besterik ez dago eta gero gaizki eskaneatuta edo ez dakit nik zer, eta liburu guztiak esan, liburu desiente omen daude ustez irakurtzeko moduan, baina ez daudenak. Bueno, atzo sartu, hemen proba hau egiteko sartu nintzen beste batean, eta hori ondo zegoen. Horre sartu gara batean, probatu bat gabe lehenago, eta ondo zegoen, así que, bueno, probatu nahi duena, perukala bat irakurri nahi duena, kordauka. Primeran. Hori alde batetik, eta beste albiste bat aipatzeko ere, Luisio? Bai, bueno, ibiltzen gara, tarteka, adimen artifiziala, iaztik modako kontzeptu hori, gura probak egiten, irudiekin ere erakutsi genuen Photoshopen gauza bat joan dan astean, eta beste, irudiekin aurrera peragin dian bezala, chat sistemekin ere egon dira, chat GPT famosoa bihurtu da, eta Googleek badauka alternatiba bat, Bard izenekoa. Bardoa, baina inglesez, B-A-R-D. Eta hor sartu ginean, eta hau ere partekatuko dugu. Twitchetik. Probatu duzu, Bai. Eta uste dut hor daukatela. Eta, bueno, nire urtegia zuzendu nion gauza bat idatzi zerbait Kataluniako geografiaz. Amestir learning languages. Ez dakiela euskeraz. Eta katalanez enkanbio bai, Eta ez. Joan dan astean, gaur zortzi, egin zuzen ere, inauguratu zen Espainiako eta Frantziako esparruan, Euskal Herria egun berean aktibatu zen, eta frantzesez eta espainolez zertzen du, baina beste txatekin eta testuarekin ikusi dituen gauzak bezala. Asmakuntza ikaragarriak. Gauza da, erantzuna ematea. Gero erantzun hori erantzun edo zer. Eta txat GPT baina azkarrago. Noa sartzera zerbait, iguala esmatzen du, ezta? Erderaz esango diot, cuéntame algo sobre la localidad guipuzcoana de Segura y sus medios de comunicación. Ze sorpresa ez erantzuna jasotzen da.
Espero dezagun segure erratia ezagutzen duela, edo euskalo. Pipi, sartxo bat bueltaka. Bai. Badator. Listo. Claro, es un municipio de Guipúzcoa, comunidad autónoma, en el valle del río Oria. Bueno, Aranean bai, Bai, bueno. Altitud, Milla un biztanle. Los medios de comunicación de Segura son el periódico Gara, el diario Vasco, y la radio Euskadi Irratia. Bueno, kaptatzen dira horiek, berria ere iritsiko da, euskarazkoa. Bai. Eta Gipuzkoako periodikotan diario de noticias, espainolezko bat ere badago, eta irratia, Gara es un periódico bilingüe en euskera y castellano. Segura también tiene una serie de publicaciones locales. Como el periódico El Segura. El Segurako hitza. Y Segurako hitza badago? Ez. Eta El Segura, izango da akaso Murtzia aldean, ibai bat dago, Segura ibaia, pues igual nango da, El Segura. Hortik ez dut uste dagoenik. Se centran en las noticias y eventos locales. ¿Ves? Asmatu ditu gauzak. Una ciudad rica en historia y cultura. Bueno, hori Euskal Herriko da señarri. Monumentos históricos. El Castillo de Segura. Gaztelu badaukazu? Es que ez dakit nada, Castillo... La iglesia de San Pedro y la iglesia de Santa María. Oye, Caldera, Segurako Elizak. Bueno. También es conocida por su gastronomía, que se basa en los productos locales como el queso, la carne y el vino. Bueno, ardoan ikuste dut beste komarka espainol horretatik ekarri duen. Bai, el Castillo baita da uan, hemen da, dorretxek eta hola esatei, baina, claro, Castillo ez. Orduan, sistema hauek konversazioa emate izute, baina eta hemen esandakoaren 70% egia baldin bada ere, ezin da publikatu testuak 70% gezurra dutenik eta asmakizunak. Adibidez, ez? Nahi bagenu idatzi Segura herriari buruz, eta jenteari da erabiltzen tresna hauek, Bai. Ez Elizak ez da, Santa Maria ez da, da Asunción, uste. Jasokunderen, Asuntxioaren edo Jasokundearen Elizan. Bez, ikusi. Orduan, zertarako episten dituzte hauek, moztuko dut, zaitu gintzezken galdera gehiago egiten, baina ja denbora ere. Gauza bat, Googleek zergatik publikatzen du hau. Sasoi batean, oinela 20 urte. Google zan bilatzaile on bat. Bilatu eta zerbait agertzen zan. Jarri zen Google Maps eta, bueno, nabigatzeko eta tokiak aurkitzeko eta ondo eta praktikoa zen gauza bat. Gero, bide batetik edo bestetik igual kotxe bat konfunditu da. Horrelako kasuak ditugu. Edo Gmail izeneko sistemako. Posta elektronikoa ordenagailuan konsultatzeko modu oso praktiko bat. Funtzionatzen zituzten gauza, eta horren publikatzen dute, 70% funtzionatzen duen gauza bat. Eta ez da agian da, egon beharra dagoelako, eta bestek egiten dutena egin behar darako. Eta horre egon behar. Zure lana balitz bezala, 10 albizetatik 7 ondo emango ditugu, baina agendako 3 evento segurakoak eta eskualdekoak gaizki. Gaur pelikula hau, bueno, 10 bat gaizki eman behar genuen, eta hola ezin da funtzionatu. Eta orduan, bueno, eseptizismo pixkat testu bidezko ze honekin, eta gainera bardeko ez daki euskeraz, eta, bueno, itxingo diogu. Egi esan arte, eta euskeraz on arte, kasu pixka gehiago egiteko. Probatzen jungo zarete, Luisio. Bai, itzuliko gara tarteka, bueno, oso pilpilian gaude. Sartzen ez bagara ere, editxiko zaizkigu notiziak, adimen artifizialaren ingurukoak dudarik gaude. Bai, seguro. Eskerrik asko, Luisio, beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengo astean azkeneko saioa. Bai, abuztu hartuko dugu jai, baina uztailean itzuliko gara. Aste zubiei dun aste bat, baina, bueno, ostegunean lanean aurkituko zaitugu. Bai. Hala da, bai. Eskerrik asko, bai. Eskerrik asko, Luisio. Ondo izan, agur.